Bihar da arrazakeriaren aurkako eguna. Trintxerpetik Donostiara martxa egingo dute eta oso modu berezien egin dute bertara joateko deia. Flash move edo modu antzeztuen erakutsi dute zurrumurruek etorkinei egiten dieten kaldea. SOS, arrazakeriak, Medicus Mundi eta Euskadiko 56 erakunden koordinakundeak antzerki modura flashmob zaratatsuarekin aurkeztu dute aurtengo martxa. Horretarako Usandizagako diseinu grafikoko lehen mailako ikasle kanpaina prestatu dute. Zurrumurruen aurkako martxa, etorkinenganako aurriritzi eta estereotipoen aurka lehemapean. Zurrumurruaren simbolo bezala lata edo poto aukeratu zuten. Eta hor lata eman eta euskaraz poto egin edo bertsolaritzan erabiltzen den akats egitearen ideia. Eta baita ere alarma edo alarma jo beharko genukela zurrumurru bat entzuten dugun bakoitzean. Martxa bultzatzen duten erakunden esanetan, bertako populazioak sarri aurriritzi sendo okerrak zabaltzen ditu, arazo guztien erantzunkizuna etorkinei leporatzen. Aurreiritzien bitarte zurrumurruak zabaltzen direnez eta giro moral ezkor bat sortzen dutenez, horren aurka borrokatzea. Latian entzunun, iritsi bezain laster latinoak. Zurrumurru arrazistak. Ohartu gabe egunero entzun eta edatzen ditugun zurrumurruak. Martxa, igandean abiatuko da Trintxerpeko azokatik 11:30 eta ordu batean amaituko da bulebarrean.